Magienia proiektuaren kontra daudenak Barda Iraganden herriko kontseilura sartu eta hitzordu berri bat eskatu diote Christian Debez herriko auzapezari. Orain arte egin bezala beren ikuspuntua azaldu eta argi utzi dute ez dutela amore emango eta laborantza lurrak defendatzen segituko dutela. Arratsaldeon ikusentzuleo Katzo Kanbon Iragandena aipatzeaz gain, Aitor Zabaleta lankideak Fermin Muguruzaren Bidasoa dokumentalaz hitz egingo digu eta horretaz gain, Ziburun Eguberrirako antolatu dituzten ekitaldiak aipagai izango ditugu. Ongi etorri iparraldearen orenera. Kanboko Magienia proiektuaren kontra daudenak ez dute amore ematen. Atzo arratsaldean Iraganden herriko kontseilura sartu dira laborantza lurra defendatzen dutenak Christian Debez auzapezari beren ikuspuntua oroitarazteko. Kanboko herritar batzuk, ELB-ko kideak, Ostia kolektibokoak eta baita Lurtzendia kolektiboak ere ez dira geldirik egon eta auzapezarekin behin baino gehiagotan elkartzea eskatu ondotik, zuzenean herriko etxeko gelara sartzea erabaki dute. Auzapezak azpimarratu die herriko kontseilua ez dela gaiaz eztabaidatzeko momentua, gaia auzitegietan dagoelako. Gogoratu behar da justiziak Kanboko hirigintza plana legezkoa den edo ez erabaki behar duela. Bitartean, Magienia proiektuaren bultzatzaileek egitasmoa eraikitzeko bigarren baimena lortu berri dute. Egoera horretan, proiektuaren kontra dauderek ikertuko dute baimen berri horren kontrako helegitea aurkeztu dezaketen edo ez. Eguberria emeki hurbiltzen ari da, eta Ziburun egitarau osatua ondu dute horren karietara. Helburua da batez ere kultura kalera eramatea, jende guziei zuzentzea, jende hoiei ez direna bereziki kulturaz interesatzen, baina guk eramaten dugu kultura plazara. Eta hirugarren urtea da tematika berezi bat hautatzen dugula, eta horren inguruan egiten dugu egitarau osoa. Aurten haurtzaroarena izanen da. Hirugarren urtez jarraian, xapitoa jarri dute herriko plazan, eta hainbat ekintza antolatu dituzte egunotarako 20 hitzordu inguru, sorkuntza tailerrak, atelier gormantak eta erakustaldi bereziak ere bai. Orduan badira 4 erakustaldi berezi, 3 hitzik gabekoak, orduan badugu zirku akrobatikoa, soinu eta gauzaki antzerki bat, eta zordu handi bat, abenduaren 17an, erakustaldi biltari bat, eginen dena hor Karpatik kanpo, zinez karrikan. Eta bertako zinbisitariek ez dute aukera galtzen. Ni etorri naiz egiteko zerklu bat eta emaiteko guberrin. Maite dut guberri eta maite dut eskolanak egitea. Egia da badugula xantza Ziburun ez dela indar haunitzik inbiar jendia mugitzeko. Eta hori kristoin xantza da, orduan eta erraten alda gaur egun, zenta tailer eta erakustaldi gehienak bete-beteak dira. Toki guti batzuk gelditzen dira oanik. Abenduaren 22an bururatuko da programazioa Ollentzeroren etorrerarekin. Donostiako zinemaldian hasi zuten ibiliari Mexikoko dokumental festivalean jarraitu eta urrian Estatu Espainiarrean edatzen hasi ostean, abenduan iritsi da Ipar Euskal Herriko zinemetara Fermin Muguruzaren azken lana, Bidasoa 2018-2023. Orain arte egindako bidearekin gustora. Oso pozik gaude eta ezin hobeto joaten ari dela dokumentalaren edapena. Iaz Black is Beltza Ainhoa aurkeztu zuten, baina Txingudi badian bizitzen ari ziren giza drama kolpatuta, paraleloan Bidasoa dokumentala lantzen ere aritu dira azken urteetan. Oso latza izan du da, oso latza, ni horitzen naizelako oso ondo nola Harrera Sareak egin zuen komunikatu bat lehenengo hildako hori azaldu zenean, buruaz beste egin zuena bere burua urkatuz, azken portun, Hendaiara begira, eta esan zuten, edo lortzen dugun egoera hau aldatzea, mugako zubi horiek irekitzea, edo drama hau errepika daiteke. Eta hortikan oso gutxira lehenengo hildako, eta bigarrena, eta beste bat ez. Manifestazio egiten genuen,
baina impotentzia handiz, ikusi dugu egoerari ez dela aldatu eta gutxienez lortu dugu orain hildako gehiagorik ez egotea momentuz. Bazen garaia, ja, por fin, no? Justu endaian egin nuenean aurkezpena Gambiako gazte batzu etorri zizkidan eta Fermin, zubia ez dute ireki. Eziak kendu dituzte, baina ez dute ireki. Ez dute ireki eta hor jarraitzen duelako, dagoen furgoneta txuri bat, kamuflatuta omen, baina denok ezagutzen duguna, poliziz beteta barruan eta jende estxuria pasatzen denean, geldiarazten dituzte. Les Français n'ont pas le droit de dire non, que ici c'est mon territoire, les Noirs peuvent pas passer. Ce sont eux les coupables. Helburu batzu zeuzkan dokumentalak. Horietako bat zen, omentzea hemen gurekin gelditu diren horiek izena bizenak ematea, baina beste bat, kuadro oso hori erakusteak gain, desmontatzea edabideetan azaltzen zen gezur handi bat. Ibaiak hiltzen zuela. Hori zen helburu bat. Eta, esan dezaket, momentuz lortu dugula, ez duelako beste inork esan hiltzen duen ibaia dela Bidasoa. Ez. Bidasoak ez du hiltzen. Bidasoak bizitzen baten dugu. Bidasoak ez gaitu bereizten. Hiltzen duena da politika migratorio horrek. Usten ez duena estxuriak pasatzen. Hori da hiltzen duena. Eta hori nik uste dut oso garbi hiltzen dela dokumentalean. Orain berriro heriotzarekin lotzen hasi da ibaia. 2018an gobernu frantsesak mugak itxi zituenetik. Izenak dituztela, ez dira zenbakiak, ez dira migranteak, baizik eta izenak dituzte, gizakiak dira, hori egiten dugu dokumentalean, gizati hartuz, ez? Beraien bizitza nondik zeto zen, zerremana zuten familiekin. Realitatea da, errekara saltu egiten dutela, zubitik oinez, ni pasatu naiteken bezala pasatu ezin direlako. Hau guztia kontatzeko profil ezberdinetako txinguditarrak izan ditu protagonista. Harrera sareko kide bat, Bidasoa etorkineko beste bat eta kazetari grafiko bat, baina baita hau guztia beren azalean pairatu duten bolikostar eta ginear bat ere. 5 protagonista ditugu eta ero daukagu ari narratibo bat, dena migrante bat bigarren belaunaldikoa. Nire ama Dominikar Errepublikan jaio zen. Irunen jaioa, baina ama kanpotara, ez? Republika Dominikarrekoa. Orduan bera badoa, josten beste historia guztiak. Eta baitugu protagonista gehiago, dakagulako bai musika. Orduan musikare gileak dira Bidasoa ibaiko musikariak. Eta horiek aportatu edo ekarri dizkigute beraien musika, bai alde batekoak, bai bestekoak, bai parraldekoak, bai hegaldekoak. Jada gure gizartean den aniztasunaren aldarri bat, muguruza ez bai da etorkizunazari orainaz baizik. Ikusten ari gara, zer den ez etorkizuneko Euskal Herria baizik eta oraingo Euskal Herria. Era positiboan. Hain zuzen, dokumental honi musika jarri dio Willis Drummond taldeak Bidasoa kantuarekin. Berriki laukoteak iragarri du azken 3 kontzertu eskiniko dituela, itzultzeko datarik ez duen geldialdia baino lehen. Hain zuzen, lehen kontzertua bihar bertan iraganen da Bilbon. Ondotik, rock musika taldea abenduaren 30ean Hernanin egongo da eta azkenik urtarrilaren 5ean Donostian bere publikoa agurtuko du. Ikusentzuleo gaurko saioa Willis Drummondek biarritzeko Atabal aretoan eskinitako kontzertuaren irudiekin agurtuko dugu. Bihar arte!